sare naturala dugu, aberastasun handikoa. Eta duela aspaldi gune turistikoa bilakatu da, behaz hori urtean zehar idekia da eta bisita egitatuak egiten ditugu. Behaz bisita egitatuak lezeak aurkezten ditu, nola jendeak bizi ziren lehen, eta hori ekarri du gure kulturaren jatorria hortan, behaz mitologia aipatzen dugu ere bai. Behaz hori dena aurkezten dugu hemen barnean, balotu dugu nahi bauzu lezearen bisita kulturarekin, euskal kulturarekin. Bez hori erakusten dugu urtean zehar, eta ekitaldi berezi olakoetan nahi dugu ere lezea ideki hemengo jendeak bere eskuratzeko ondare bat bezala, leku bat bezala, nun lehen jendeak hemen bizi ziren, eta orain ere hemen bizi aldira ekitaldien bidez. Berezitasuna da leze idoja dela, beraz ez dira konkrezioa nitzerik, baina ikusten da uraren lana. Zizelketak eta putzu handiak eta hori da berezitasuna. Ekitaldia da mahumaka deitu dugu, behaz asteburu osoan lezeak etxi ditugu, eta normalki badira bisita gidatuak urtean zehar egiten ditugu. Eta beraz ekitaldi berezi bat da, lehen aldikotz egiten dugu hori. Ideia zen sarako elkarteekin zerbait antolatzea, baita ataungo elkarteekin ere bai. Zenta badugu lotura bat ataunekin, lotura hori Jose Miel Berandiaran da. Asteburuaren gaia mitologia da. Hori hautatu dugu Usopopekin, zenta hasigira elkartzea Usopop elkartearekin. Eta haiek antolatzen dute behaz gaueko kontzertuak, irudiak ateratu dute, izena atseman dute ere, mahumaka hori da mitologian atsemana dena. Zenta hemen bazen ez dakit, ahatxe bat, zezengorri bat, mahumaka izen jendeak urbiltzen zirelarik lezeetan urbil. Ahabotsa eginen dugu, behaz ikusiko dugu nola izanen den zezengorri edo aserre edo lasaia, eta espero dugu ez dela mahumaka hasiko. Usopop zer den, 15 urte sortu dugun elkarte bat, saran, lagun batzuen artean, eta musikazale lagun batzuk. Eta egin nuen olako guk kanpoan ikusten genituen kontzertu batzuk edo giro batzuk gure herrira ekarri. Eta egin nituen kontzertuak naturan egin. Eta joan den urtean Fabriz, hemengo zuzendariak deitu gaitu, ezagutzen dugu Enriko baita. Eta proposatuz zerbait elkarlanen egitea. Eta gu interesatua, gogotik, aspaetik nahi ginen leku hori ezagutu. Erran bezala natura nahi tulako egin kontzertuak. Guk baitugu ideia pila bat, beraz hortik fite sortu dira ideiak. Eta Fabrizekin batera eta argitxurekin batera sortu ditugu gure animazioak. Guk Usopop izenean, beraz gaueko arloa dugu gehiago programatzen, beraz kontzertuak. Eta aldi hori bezala, saiatzen gira Euskal Herriko usaiaz kanpoko talde batzuk etorrarazten. SSS, Kaskezur, Lumi, eta gero Eibilbedi adibidez. Eta aurten badugu afitxaburu handi bat, gorko horbizu. Eta gero kanpoko artista batzuekin nahastea. Eta hori estiloak ugarituz, eta hor ere usaiaz kanpoko taldeak eta musika estiloak proposatuz. Jose Miel Berandiaran euskal etnologo handi bat da, arkeologo ere bai, eta ataundarra da, baina gerla garaian erbestaratua izan da saran, 12 urtez, eta behaz hemen egon da, lan haunitz egin ditu hemen, behaz lehizetan, arkeologo gisa, baita ere etnologo gisa, egin du lan ikaragarri bat sarari buruz. Gero berriz joan da ataunera, eraiki du etxe bat, han sara deitu duela. Eta beti lotura hori izan da, eta lotura hori
atxiki nahi dugu, eta hortakotz hori atondarrek hemen etorri dira. Hore handi bat da guretako, zenta deitu genuen olaxe ikusteko zepatxatzen zuten ekitaldi hortaz, zenta mitologia aipatzen dugunean hemen saran, bare handiaran aipatzen dugu ere bai. Eta etorri dira, berehala etorri dira, ikusi dute leza eta bai, ez dute, bai, zerbait egin behar dugu hemen. 77 jende etorri dira, hemen ikuskizun berezi bat egiteko, idatzi dute, gidoia bat egin dute, pertsonen nahi mitologikoak ekarri dituzte, ikusiko ze izanen da, ikaragarria izanen da, lan ikaragarria egin dute hor. Lezak erakusten dira urtean zehar bisita gidatu baten bidez. Beaz, beste modu bat da hola ikusgarri bat proposatzea. Eta mitologia ere erakustea zer den, zenta ez dira bakarrik kontakizunak, sinesteak ziren ere. Eta gaur egun ez ditugu gehiago sinesten, kasik. Beaz, hori erakustea zertan sinesten zen, zer zen lotura naturarekin, eta beaz bereziki lezeetan hori ezigarri azkarra da.